Euskate, hau da, erabiliogune kartela. Kaldeko jantzula, zelizkot. Bueno, akarri Egizarreko burrukie, horrixan, mila beratzen da horrixan nogota, automaziko horrixan nogota batien izin zen. Gorde hori fetxioi, zer sarri agertuko da aurkezpenien erritzat izan, ezta? Baina ordureko gerrie, bak izu edo guztatzen hasi izan, eta inguru honetara ja etorri txeoen, urkaregin inguruko burrukak eta horre danetan. Mapa hau behin gendu, nahi dela denpora bat, eta pixkate esplikatetan dauz zelan, hamen da Elgoibar, eta hemen urkei kurutze, ez da? Honek fretxe urdin eta lilak izango litzake ez frankistak Elgoibartik. Ba, setimbrian azkenengo egunetan, hogeta batetik eta San Miguel egunera arte eindeko atake intentuek eta aleginek. Eta horre okatzugu bebai beste entzune edo zabaldu gendune Zierdamendiko burrukie mila deratzen da otan zeiko zera, irailan, hogeta bortien. Orduen, ikustu zuen, alegin duzien, hemen, gorriz, ba, republikanu eta abertzaliek frankistei aurre etxen, eta frankistape gogor, gogor joven, eta urkade ire, heldu ziren, ja, setiembri pasaute, eta urri izan lehenengo egunetan. Orduen, gero torriko zen, behin urkade ire heldute, kalamua hartute, torriko zen Egizarrekue. Honek die, bueno, miliziano eta komunista eta, bueno, miliziano, sozialista eta komunista eta anarkista eta honetan honetan ja uda osotik etozen burruk, ez da, orduan, ja bai burruxi orduko eta urkare ere heldu orduko ja egun askotan eta burruk askotan parte hartzen eusen sozialista, ez da. Karo, kalamuara heldu orduko, kalamuara heldu ziren irailan hogeita bederatzi zen, kalamuko goxea hartu orduko, gudalixek horregu esan, honek die, bueno, kortabarriakuek, eta frankistak ego barrera heldu eta hartik beti gora egoten alegindu, aurretik ja, hamen zier, bauzan, ez da, bizkate gatu nahi zen edo, bueno, defenditzen inguruko mendizek. Horregon ziren, ba, ez da dutena, egun itxi horretan, eta behin urrixan hasieran urkaera ire heldu zirenien horren dano pixkat beratxua masien egon ziren zazpi hilabetien urrengo hile beratzen dugu eta mazazpiko apirilean ogota zehira arte, ez da? Hau da Bilboko Bilbon, gudarixen bezkide baten erretratu, hemen kanbixo bat egon zen. Dakizuen moduen, ogeta mazeiko irailien, gerra betien, PNV-ko ezera irujo, Madrileko gobernuen zartu zen. Ministro izen zen, eta hor akordizu bat egon zen Madrileko gobernu republikanuaz bai estatutue eta horako kontuek izta. Bago ministro zartu zen, estatutue onartu ben, eta ia hemen, hau da kanbixo pixka bat, dia eusko gudarostia antolatzen hasi zen, ezta? Eta hau da gudarixen desfilia honik izango die, irailan azkenen dugunetan San Miguel eta Urkai eta inguru horretara etorri zirenak. Dakizuen moduen, oindala lau urte hemen egon ginen, beste aurkezpen baten, engendun ikerketatxo txiki bat, hor, eusko gudaroztetik etorri txeko jente hori eta horren inguruen, eta lortu zen, ja 2002-tik dokumentot eta jasotauen gai bat berrartu eta Arantzadin laguntziaz lau gudariren gorkuek berreskuratu ziren, ezta? Omenaldi bat egin gendun eta, bueno, onja, Elgoibarko gudalak urte bengo dago omenaldi hori irailan azkenien eusko gudarosteko lehenengo gudarixe, ezta? Irailan azkenien torri ziena. Aleginek egin arren, nahitxe hori, bueno, ba, ikustu zuen hemen, falangian zer bat, fasistak urkari helduzien, hau da urkaiko, urkai,
han kurban, han jauzitxe dauen, etxi ez da, eta hemen goltzake, ba, justo mugie. Orduen, borroka gogorrak egon ziren egun horretan, urri joko lehen ingutara arte, zerak, frankistak baja asko ukizitxuen, asko kostatakoen bai kalamua eta horraino heltzie, eta, baina, bueno, basoritxarrez, heldu inzien, eta, bueno, ikustu zuen, ez da, honetien lehenako, zera, foralen da etxek, eta horre egon ziren, beti posturik edo mendirik altuena gartu zituen, eta hor gartu ziren, ez da. Honek asko aldatuan panoramie, bai Markinen, eta bai Etxebarrin, eta zu bezen ma jente etorreko zan ona, bai miliziano, eta bai gudarixek, kainoiek, armamentue eta historixa danak, ez da, ia, egun batetik bestera, garrieia gainien euen, Samuel egunien, anestazion dakorretan da, kainobi ikarra zituen beidera, egun batzutan, eta hau, da adibidez, ibergunen ipini ben kainoien, ibergungo aurrien euen kainoi hau, eta, bueno, bilpetzetu, ba, ez, kamiso ondixi izan zala, gometetik beste dan etxe tirotza eta abarra horreti sentidu, ba, etxe aurri nolako bat ipintxie, edo behiden kaino bi ipintxie, edo trintxera eginen inguruko solu eta mendixetan, eta beste batzuk agurdixik hartu, eta errantxue, edo armamentu dudan alakue altzetan, ez da. Bai, asentzio da hau. Ez dut zuzue sobran, ez da presentazen hori bihar gaurko testi gantzak. Asensio, bueno, mandiolako da, bertan atatu ban garriek, humi izan edo mutiko izan, eta guraso barik datu ziren, honek garriek hasi orduko ez da. Ordu, nebarra bat arduretu ziren, nebarra honi usizienak arduretu ziren eurok azten, eta gero, zera, anabi, asentzion anabri biri toko jakuen frentera juti, ez da. Bixek hil ziren, eta, bueno, frentera kontu guz da. Bideuek, bueno, batzuko boten zuten dibestik baino, baina, atentu agos, merezi daue kontetetxuen dozokera. Mandir, bale, dago zen, gerrie, erzai xiko domekan, eskai zein egin zen, oturri. Aturbian nireneko domekan ezitzen da, erzaxiko domeki. Dorutxe, dorzal. Zeran, etorne zean nahi bezu, hagin izango zu. Etor zile, zortzikuna dorti hunde eusen arnoata. Gurean nahi bi eta Rubio Mandiola eta Manuel Arzkain. Da egon zi zortzikunin potzuten, bat zertxe. Gero, onuz zeto zan intxu, jabixer ezan egiten edo, Unuz torzin handi sortziona danak elkarraz. Laurek eta batean txido zora, artelean txido, kainoneo edo, zer dana. Prepatio dana. Horre franko ne alderdikuek, zola guketa, ba ez, udarrako behusan, eskara unieru guketa, egon dana jakti danak gube. Reketiek. Bai, bueno, partikula reketi horrek, frankon partiko zinda. Ez du bat esango, zebe. Domek atzaldi zuen, da modik eskorrako izimu, kampu nintzuan, nintuan zen etxe bete soldago behar. Uitzitu bat esango, eh? Horuntze, egirre, otzi bizitxuara, eh? Terzio zehen nazio. Terzio zehen nazio, gazko jugazenan. Da arantxua, eike juen, arantxua dara eike juen, eh? Mulina, ba, da nena, dik ma komendante bat otzuan, komendantzi bat otzuan, da, lehena mandiola goiko non zuen. Da, nori egile, dori apurtu, da, ibe, nina, gura pasak juen, da, gure nion zuen, komendantzi bat. Horentzen gano lagunan gotez txuan, koordienak. Honen txuanak, leheleko zerin puestun pintxe izuen. Nuen dare? Hain zire mandiola gaine. Handi zire deizierra gase gaine. Hori zazoz goxin. Zortzi bordo goiun. Tan nondi horti ben? Iberrundi benzkot. Ba, egor, horti juen da, kainona zu, mene hori gako horto noke. Ezagin egu itzelizitoko eta, hartxela harta hantzu ari laurti barta, da. Baina gatu gandik guna, zorontziko xin, 21 oktubre, otak izango xin, da. Ta-ta-ta-ta-ta hantzu eurtan, atalia barak eta tza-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 tza
zesan idez da, horra. Gero haixetan, begireta. Atan basa zuen. Alako baten enterau. Amatraia hori zila. Olakoek, takik? Bai. Bai, lentera nire barruz hartu dagoen. Deskatza? Da, arrenuntan iban? Bai. Manu nire etxak izan, etxio da asko zorri horiko besta zeinio, zabaldi, baina kusuna guen, gure etxe horiko soloan pan goiko parte eguen amulte ere bidita, amulte eta errenka horiola kusuna guen. Manu nire etxak izan, zema teri, eta zema zene, besta teri eta zena manu nire. Errenka hon zuen, tukilite, un zuen baina. Gero komandanti, ahizterra gente. Hori ataki hoi, goxin izak izan zebe. Dalele nungo, abio egin eta horrezin, abio egin eta egitzen kaino egin, bim bom kaino egin eta abio egin. Dago, amena eta egin edo. Zile, egin gormetan da, baina handik aurra, antxakorre gero zapertan dago horrak eta ara zeunkin goben. Da, nuen zinio egin, azar hartakun ezin, ara gero zen lekure. Da, erdik ez da dinako ezan nio orduan esku, edo tot argastak. Da, kaino egin eta atzak entzen da zik eta eusela, Hone senyorik kable zinge, da, amikak galdi zinko zuen, lehenko gura atro zuen, mando bat, iru mune senyokak azitule, lepun. Kendu zanarek eta, zera, mandoan zaintzali, karabe galdi izaten gantzok, gautik amonte eri goileko, antxe bidin erite guen. Mandoan zaintzali. Da, gero, ekarra zituen iru zero, Karabinero gehuazan zelan, da anetxe guen, venga, arriba, zaten zen, kapitan bat dugu lopestan eta arriba, da, hauste zen errele eta guen, da, bitzeuten ondoren jenti bitze guen, da, anetxe guen beste, atxeko hori erti baino. Edu bitiun kajok, eta behin irugak ero estuen, egin pizkazak hori estuen, da, gire karri, gero horuntzalti, bultan, dortik eta emendik eta sartu guen, unzinioen ikuta, gero ezin honia, arepe, da, Oni, un handixe eta hiru bazkaldu ari guango zin da, da, atzaldeko lehurrik ingurun bestakoa, danak abandona behuzan egun dalde dela. Bueno, handu, hartxe hau gixi edo besti edo generu karten usote guaz handa, hiru haintxe ebilitako mandon bat egun izan gozu handa, gure ator zuen zuzen zuen. Bira bakar bakarik. Da, hartxe girurek, ara gero nebizine, lantzen karabainari bat bera, lantzen bat bera, gure zapaire, hanko urak enbiar, da, hane erun ezin jentie, Gurtu zen erute zin da, zeun dintxera iperdun zazua eta non niok mentik amontenien eta gorri gaur zen erun diben. Atak hau ema, beheko txerrien, amatralla horak ezen bakarrilean. Ebenko zen, iule amarra ez dakin, zen bat ezen. Da, ari ego hor atakatzen. Da, gero handi goiku eta guri eta hortxe, mendixe, goiko mendixe, goiko loboi, hortxe. Da, artilleritxe be hortxe eta dana hortxe. Da, din bidan, artilleritxe betaka, Arrio iepe, ustutakun karrean detorre jibota. Hor, bisetan ezua mordua. Bisetan mordua. Da, beste eusio bat, bat ape, tritxera ipez ganoa zuek ite zebez. Korre hor zen dara. Da, hileko baintxe eta eriote zena baintxe eta zebez. Azuare, azkarra egin ego ataki menzla joan, euke bisikate, bise preparau edo. Laurik aldi menzla eta maitzu zela. Baina. Da, hona hulak nintzitxe, ba, alda egila menzla. Zorte genez. Bai, mordue. Mordue eta ezen txauratik eta gaina, ara gaina eta han mordue batu zine. Nihizta izematik eta baina, han mordue batu zine. Hain txotzin luzero eta desapaia ziren, nihizta naharun edo zeitzen eze basa esan ez da. Hori atakio izo behar, gorri gube. Gormeta, egin jarri gormeta honzuan asko eta egin jarri gormeta kontriten da asko honzuan. Da handik eta atzaan, Mordo hon zuen, nik ezen bat dago zen. Akordau mandiola eta elordi eta orgoiko urkaitzik eta mulatik arteko azterri gehizenak frankisten hartu zutxuela. Eta ondutzeako partia erotu zen, ondin jau guko berik. Juli humi ezan. Juli eta aizti eta nebi irurek guraso bari gatu ziren bebai eta lordin hartu zitzun tiak. Etxe barriko izatez.
Gu hasi ginen, Elordi baserrian. Nire izte bizi zen, hor amaik urte arte, Lartzain. Gu nebarra bizera hasi ginen, anaiziteni Elordi. Ze amai zaku, gure nire hilebi eguzan amai izanien. Da, amai eta handik enzeidako bat ajuzara itxe, Buenos Airesa. Eta gaiza, ez dugu giaren barrik. Aitzik da magazinio izan, ero arekizin teatioek. Ni Elordin, Elordin. Zerentik egin dugu guk, Ailustin. Ailustin. Eta beste egu zen, beste egu zen, Amundetin da Mendiolan. Bago, frente bine erdizien egoinen. Ai, bai. Beste zu nire neriek, ordune, unmedon poran, arrele pokata, ez da izo da ibiltze gehien. Neu, lepun nabil da nire nire, ajusti bota tirue, eta ipotzen sartu aldarrazen beste urte nintzen baliek. Errati, frentie ajusti nire da, handik botaren tiruek, gue horretan ataixen, eta handik botaren tiruek, bai. Eportzen, sartu aldarrazen beste urte nintzen baliek. Bai. Era mendarora, eskutxe, mendarora duen. Soldo batzuk akordean, soldo batzuk laundutzera tiuei, eta eruben, arazi eruben. Bai, nire gumi ginen, ondio ba, nire konbutzi ondu dukete, eh? Zeran abioik eta zeran bombardeu eta horrek ondo akordeanaz. Bai, ba, bai, tia tiu batzuk usin nebiez, da beste soldo bi edo usin eurekin. Bai, bai, ondo, ondo, ondo zain eusen bai. Bai, bai. Eskapadi bitzaizu bisok, gehu izan, intxe urbin horretan da. Eskapadi? Kontentun da, osena nire duzen, egun honetan izan zen, horrexan hogeta batien, hogeta maseiko horrexan hogeta batien. Eta hemen eren hon tia. Ja, bitxori. Bitxori erordiko. Bitxori eta, bueno, etxeko ipskat, bitxori berai, bueno, garri, ba, bueno, asko sofridu ban. Eta grabazio egin gendu nien behar, ondino, ez zu ez emantzorte basa dien, baina, ez, hori garri transmitido, transmitido eskun, ez da. Juli eta nebarri bak hartu zituen etxien, zenideek lobak hartu zituen etxien, berak edo euro gazi zituen, neba bi frankistekin frentera konzien, bisek hiltzien, Berro Ramon ibili izan asistente moduen ibili ben Molinak edo Molinak ez Kortazarrek, beste kapitan frankista batek, eta, bueno, urte gorrak, bera begero soldau edo fasistei erropa garbitzen eta Elordin jardun bidez eban, eta nik grabagun testigantzetatik esaleike hori sufrimintu edo hori gogortasun noi transmitido oskun etako bat dala bitxori. Hor batzuk uste honen zi? Kapitan Kortazar bat daneztie general Molina do. Amorete, da main dio lan bebai. Amorete nien general medikuk. Bat bajauzan aurre nengo hori bundoket. Ba, soldau bat, reketitek, baina soldau bat bajauzan hori lainu guagu eguen, lainu guagu guagu eguen. Ez erratzen ikusten, eta egizan gaute torzen. Eta gura torzen gaute, eta ba, nahi ban, ba, nuna osan beren launen jakizie. Eku, ezperan zuztot, eta barru mozat, ez zen gizien. Eta zen gontzen ezken gizela. Eta ba, beren nahi, eta ba, zen gontzen, seguramente tiru goitxe zila, eta ba, goitxinoko zila den laune. Eta, ala juzine, beren lainu horra, ze, itxutu lutzik, unzak izakue, akago, zelako nahi harrak, eta bueno, bueno, trezazti. Eta bo, izizun dena lagunak amuleteko, orduan egiten zen, fintxera egiten, da jotak egiten, zulu egiten, pasu hoi. Hantz eta bo, izizun, orduan txea egun nien, guk esplikagun zen zen lagun, zen ba, bilurtut eta zer, bain, da agun bizken txilako zen da. Da, eta horre ziren, General Molina, zaten zen hoi, da beste larrozkengo onilde da izan guena. Manuel. Manuel zen atorri. Manuel gero, ibitzen zen. Baina beste, da, Perico Mendiola, da soinu bire fanbogu zen egin.
Atxe karrizune beste euren erraketio dan lagulaune. Lagulatu zan molin hori jarra zanan, mazareko eskazar bat eta jarra zanan da pregunta. Da gehor zan, egixerrekuek, arrotainguek, denun montzeko iru joan melxe biluraz gero zarte. Biluraz bilurtute banan, anaitxe bat noxe. Hale gehor zan, eskazar dela egun da, alako nik horren erdela egin bazkez baina mutipinan entzintzen da. Alako toskoi eta alako satarri jarrazen da, pregunta egitek. Molina. Se, bai, molina, bako zintan, pregunta egitek, bai. Lobi ez zelan eridu zen? Kampar hortu alako, humi izan da, botitxu izan da, botitxu izan da. Dago izo zuen, ba, koltsoik eta etxino zen trazti danak, mentanetan ipintxeko, bale, bale galdu eten bako egun da. E, da, ipintxeko azarrapte, lastu guai. Dora da nagin zuen ba ara aurrezki parte aurrezki neuen minesian gue aurrezki parte tiru izaudetako baina ere du mie de kortako bizarte bat urtean gauk eske gizela ataire da berak asmuten ebilila behien sozea zuntzu gin ebilila bali sartu aderri batetik da beste digurtotzen da baina arra gizien bakarrik antxe zan rozen da gero pa hor uste iban da neu da neba zela zuberto zan Zera esketortxe, erroba garritzen esketortxe. Ramon. Ramon. Da, bizu gero gandun, humio edo horretu zuzuzan, amulete ire. Nune motzen... Ipurduko maminit. Da, amulete ire, muinen nire nian bat, hauzu gutanak zaunek. Da, ahezen ganda zarrako, irungo gandera hausan. Da, zarrenak zazten nire gukaskoz otzen duna badie. Mainezi, Domingue, da, Juan, da, Julien, da, ia baina, aztu bide, bertan egite da. Da, zogun zinen, amulatera, posto, sokorra. Bai, medikoan. Ja, abadi lehun jordureko. Ordin zegun nire ben, zetezeko azten. Niara kuntzenin, ba, medikoan azena, pasau zane, unia, zentor zanoi, goixen, sala. Da, nire, tiritute, albora erun, da, zaztene, hankan baina zizatzen, handa zartxu, goxau eta, tortzuz, tortu, goxau eta, guka abadi, do, Jose, asko zaten gazpizan ondegia. Ezo nire horzi hilabe. Ni gatu intzen, bueno, dardariaz gatu inbari. Da ni soldau gine ulkara ire. Soldau bartein, umio hilepo izen zire, un lepunik da. Odolari zela, kuri izen iman du odolal, boktoran da. Ulkara ire. Ulkara izan genien, ulkari itor zan, eridue, hogetaz, kamio hendi baten, patagaien agada bez direz, alako ikusago, eta nire jostu nahi zartzeko. Nina, Akordatu ez, lausturaz nire bazan joan. Han sartu, sartu egiten, humi horren kontra, humi gerramento egin guan, o ne arraz nik aldezko eta, bera, eukitzin hon bier, handi guginen, asko itxire. Horren. Da, gero, han beste soldo batzuk beha, hori molin hau desan, zein mandiolako eskatzin, hau erdotza tona katrepetako iso gine bizitiona, da beti antxe guardzik egin antxe biztan, gulen, humi horren antxe hau detxizioan. Eta ere soldo bekontzu behizien ari notzen ikulon, da bihar neunin eriduen. Hil, izinen ahal ikusi, oin neumia nontzen leku neozan. Zer, esan ez den moja zorri bateko meina dala. Ian egin ahal ikusi gane hori gure paragin ondako behin. Da bat jun egin zen, kasualia dien ikusti betxartu, betxartu behar dugu, ilurtatu nabenik. Ondio ni alde nabenik izan, nun bizikatzen lehun behin. Hortxe kamio zaharen soldo egin, soldo eridukin. Amulate ira arte, oi urkera ira arte? Antxe, gara handi bet kamioien eridu gondok karra guzioen gexak. Eridu pilu bat bat akarina eta beste inbalazio bat eta beste jaikulon, eta atxen artien bakar bakarrik dumioi. Dumioi bane arrarte zan da, ba atxixin ikuiznik. Eta zerien asko itxeko espitzero bat duen eskoli zana, ba eskolako danak edu, da soldau gibitzen, baina pilu oza soldau kasko, eh? Da soldau egunero guztien zion, ogei bat gitxien aintzen. Da, supertzen aban, ak hozen bat. Ak hau, eh? Ak, zarte guztia egin bez. Ogei bat, ogei urte inguru egukizan, orduen bitxorik. Zera, Pedro Lobia hogeta batien eridu zen, eta kontetan da, zelan, bezperan afusila hoben, amulatein, zera, zagarna abadien. Molina itxetzen dau, onante Molina, bueno, entzutetzu izan zen bat ezbe, ez, ba, ingur horretan, eta Jose Zagarren afusilak etean, ardura daunez, ez? Maria, mila garaikoak,
eta beran etxekoek oso urratik bizi izan ben Jose Sagarran afusilaketie. Oso etxeko euken Sagarna eta berai betoko gakon hori ikustie. Akordauren bebai, hogei zen Sagarna atxilotu eta fusilau, bela, hogeita batien izan zen burruk hau, eta hogeita batien detenidio zitzuen bebai, elgoi barren Jose Peña, Xibartxarra, eta Celestino honen dia, bisek albadiek. Bisek afusileu zitzuen handik eta egun batzuetara Hernani. Ba, gerri etor zan, urrixe zantzen, otubri urrixen, zazpixen, etor zinen tropiek, lehenengo, baina gure onginen gure solo ondiz estatzen zen handi behide, atzain zabal horan goizin tontortzuet, eta han barrenetik zer, amuleteire. Gure eskin usan ez, eta nahi tropiaz ez bazea. Gertzu zein manio gabekuen, eta zerin, amuletik, gehizin bat. Bai. Da gero ba, komandantz ego desan, egotezen orduan, zerin, komandantz jarra zanen manio lagoekun. Da nik izan, komandante generala, edo zesatako, zara goizena. Molina. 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 Mene Kalamua, orduan masan zategon zen, Kalamua partetik botatako zera, granadiek izterra ebaitzen. Da, enseguida, orduan baizu, enseguida, eruben zera baina, elgoi horra orduan gilein zen. Elgoi horra bertan goin aldatxe unzatzen zena. Oruntza bitxarri, lagun edo eta palutan da, enten zupan, argi palut bak esan dauzan. Handik eta oruntza bitxarri lau edarra da, eta haintxe zituen trintxera. Handik, da, gure etxe parten dire, jaizuta partera da, euskirera. Hori zan, horra putzure etorri garbisa zenein, kamizita gorri guri dut, fuera botata garbise. Burukuli da lanka dara eta arabera. Gure tejabani, etxi eta tejabani, han putzutik beti buratorri eta tejabana pasai benden. Gure gubeire. Kekerez, un paulo un tiro, da un paulo, haizik brazada gatzarek, karabinari gizako hartu zuen lepo. Erdi aluruz, amudeteire, bai, karabinaruke, falta zeri, da hori zan, 21 batzure, bakso zelan onzane, atake de 21. Bakizu, personi garbitzu bin gertzen dut, ez zorzen, jakin goben, gurintzen alde hune potzuan behie, eta arrezebera, han gure etxekantoien, un tiro, un palo, un palo. Har gartzen makilega da, zuz. Dari, goruntza edo amulte ero, maniola nora toketagoen arantxe, paso zi. Hala hoste, meko lepokoa da gara. Guntze, egizier gaini egin, esan, simila ditu. Gorti gontzerri, gorti gontzerri. Gorti gontzerri, gorti gontzerri, gorti gontzerri. Da, handi guen, perretxikoen tamainoen gizonak ditu, zera, gorrezen parteko. Nio galtzeko, ez. Zige, jau ditasunek ero baizu, aintamente gute dozak, zitin horretako zak eta. Nizte nozo ematzuzi baina, tristik horrek. Bai, alambri pinjiren egizier gantien. Eta hane matxetaz gizonak batabeste izartu, detente gertu dugu zein, esatu denez. Emetiko gartu gorrosek zamierzte, erretotza parte, esatu ganen gorrosek. Bueno, erretotza ezetako esen, ezaget libreo zein dut. Egizierko tontorra, eta mandiola, ozak, zelan zangotzu da. Burdiguntzeko landa hor duko, alambara hori zela bat zelan zangotzu da. Metruek, hori erlojuan eta main guruko edo. Altuek, da han gizunak matxeta bat abatzea sartu, gorrozen parte egiten nazio nalenak sartu eta bisek tentei. Esaten da un palo on tiro, ez da? Asensio pe, esaten da gorri gorrozen egin deko atak izin zela, ez eguela estrintxeik ez ezer, momentu baten fasistak atzera ez galdu bela eta kaino egitea retiritan hasitxe guzela eta pentsauleke edo pentsetu gu egun palo edo un tiro, ez hau, premini eguela ez ataketako eta danak ez eguzela hain preste eta egurren derrigorrien igon bibela horuntze zabalera atake horri ustera, ez da? Hau da pixkat, Arnoate ingurutik frankistak sartu zienin egun horretan, urrizan elemo egunetan, eukoben ikuspegietako bat ez da.
Atzoi Zabal amulatei auruntze ona arte, eh? Euron euroko kupoteko terrenu zin, ez da, mina mila garaita Mariane gaixotetxe eta bera balarruzkin. Ez da, ordu nau, parte da nau, izango zan, pixkat, frankistak okupoteko eta oin berbetan gauzena, bueno, hemen dik gora egongo ben pixkat frankistak eta beste aldera, edaz, eba, egizarreko lautadi eta hemen akarreiko zenak, ez? Askotan aintzetzen da, bueno, ja entzun du, fijau basarien, molina eta molina eta molina eta molina. Eta alako baten, batzutan investigazioek eta ikerketak behiron denpori marketa itxu, eta alako baten, bueno, ba, eldu gantan molina, komandante molina, esan edo zen. Testigantzek benetan kontetan dabe, molina, gizon gogorra, gizon sakarra, gizon ez dakizer, eta ba holan zan. 52 urteko urte uk esan urrixan 21en Ibergundi botatako kainonazuek mandiolago ikuen sartu derrementau eta izanien esan momentuen hil testigantzak esaten daen moduen urdixen eruben eta urkain ziar edo bueno, odolostu zala esaten dabe eta beran erizotza agiri agerixe edo ikusten zu hor eta esaten dauz lan egun horretan guardiko amabila hori mitxietan, lagen mitxietan hiltzala ez da. Militarra zan, ejerzitokan militarra, gailegu, beste testigantza batzuk esaten moduen, esaten daren moduen, eta hori, Arturo Molina Rodríguez zan, Molina fascista famosu hori. Ofizio zan militarra, baina, hogeita hamaikako republikako gobernuek reforma bat eman azainak eta erretira behimen. Republikanuek Molina erretira behimen. Eta... Zegi xa? Baina, konta batzu eta hau. Kontu eda, batxek esan daren modun, berroketan bat urte okizitxun bedarrek ortu, hortik ondorioz atzatzen dugu, mine beratzen eta laron eta lauen jaiozala, ez? Begire-begire gongarine, ejerzitoan boletinetan eta hori, badakigu militar ikasketak amaitxo zitxule, mine beratzen eta zazpi. Eta beti egon da infanteria. Ordu, nonek ibili dago ibili ditxu aziran tenient izan, hemen diketan dik ibilizan hainbeste hori, eta 1912an namairuen eskondu zen Eliza Rey Portela honekin, bueno, hemen ikustu zuen edoren A Koruñan dagoen hilarrexen maguriok mundago zen urperatute, eta aipatzeku da, beti teniente kargutan ibilizala oso eskumatara eta zen, eta Primo de Rivera diktadura garaien lortu ban komandantera eltzi. Eta komandantera eldu zen, 44 urtekin, 44 urtekin eldu zen komandante itxera. Baina patxik esan daren modun, iru urtera, 47 urte bakarrik eukezela, kendi ben ejerzitotik. Hor, azainak ataban lege bat, reforma bat ejerzituana, eta eben garbiketa bat, murriztu eben ejerzitu eta garbiketa bat eben bigarren republikan oso eskumatarrak eta arriskutsu modu golpista zamara zinek, eta apartau eben ejerzitotik. Orduan, ejerzitotik apartaute bizitza zibilein azizanin, eraikuntzako empresario bihurtu zen. Eta horretaz aparte, eskumako koalizio potente bat eguen Espainian, eta horre alderdi importante bat zen Partido Agrario, ba, A Koruñako Partido Agrarioko lehendakariz esan bera. Orduan, esan dugun modu, 1921an itxiban ejerzitue, eta enpresari esan bera. Ba, hor, 1923, 1924, neiko movimento, langile movimento eta greba eta egon zin, Asturiasen geixenok zozen entzun deuko zuen revoluzio bat egon zala 1924, ba, bueno, hor kontizu, hori da noi gatzen Galizian honek protagonismo berezi zeuki ban. 1926ko ez da itxegunek 16 eta 23 hautezkundiek egon zin Espainia guztixen.
ba justo azkenengo eguneko, osea, 22ko gabin, honek euken bigarren etxe bat, honako txaleta handi bat eukena, A Coruña ondun, asaltatu egin ezkertiarrak. Apur bat hauteskunde giro horretan, lehendik be langileen kiko izandako jarreri gaitzik eta hori dan hori, eta bedorren bigarren etxe hori asaltatu egin. Eta hori aipatzen dugu, ze deigarrixe da, asalto horren ondoren, gizon hau armau izan, zibili esan, baina armau izan, eta berenguruko pertsonak jakiben horren barri. Orduan, alzamientu Espainian izan zenin, Uztailean 18an, Galizian, ezkertiarrak indarra duki, ahondiz euki ben, baina zeukien armarik. Eta ejertzituek urte ban, sublebauen edo alzamientuen alde ez. Orduan, zeneteko ba, gorrixek edo horribilizinek alzamientuari aurre etxen, honen etxera junzin asaltora jakinde armak eukizela. Eta bieguneko borrok eukiban edorrek, bere zemebisekin. Eta bere biergin bisekin, ba, bere etxera asaltora junzin pertsonen kontra. Lortu ban hortek eskapeti, eta hortek eskapau banin, barriro presentau izan agintari militarren gana, eta orduntzen, barriro komandante kargu hartu, eta Iruña etorri izan, da Iruñatik, ba, Gipuzkoko frentera etorri izan. Guke hau ezin dugu ziurtatu, inesangotena, baina hor bada beste historiadore batek, aipatzen da bena gizon hau Hernaniko defentzan egon zala. Eta gu jakin badakigu, Galiziako falangie Hernani hartzeko ordunan txegoen zara. Orduan suposatzen dugu, igual, militar izenda, baina falangia zetorreko zala Gipuzkoa. Esan dugu, ba, bueno, zelan bera izan zen frente guzti horretan hor akarregi, bueno, akarregi bari besta aldete, boruntze aldin egon zen agintari nagusize bera izen zen, eta hien, hogeta batin, patxik lehen esan dugu, gogoratzeko fetxa hori, ba, egun horretan, hile izan, hemen lehen entzun dugun, egoera horretan, ez? Ba, hogeta batin hil zen, ba, hogeta beratzi zen, bedorren zemie, hartu ban alferez kargue, orduan urte ban, akademisa militarretik. Osea, zemibe militarra izan zen, zemibe bere izen bera duke, zemibe izan Arturo Molina Rey, eta jarretxu iban hori. Eta gero honetaz aparte bakarrik aipatu nahi dugu, hil da gero, teniente koronel izendatu bera. Eta demokrazian, 1979an, bedorren alargunari, soldata bat ipinotzien, 113.000 peseta hilero edo, ba, senarra gerratien galdu balako. Eta esan dugu zenan txaleta duken hor herri baten, eta itxai, herrizan izena buruz ez dakit, bai, Oleiraz, A Coruña ondun dagoen herri bat, ba, gaur egun bedorren etxi dagoen kalik bere izena duke. Osea, kale horrek molina dut izena. Eta, ba, bueno, guk aldi zen dugun baian, ba, udana joakin izen dugu, eta da, ba, kanposantuko hori. Bueno, segitu gauzkat. Lezan. Zumari Lezan. Lezan lehena hasien esantzen moduen, Gordixaz tokajakon, egun honetan, ba, gara itxie, edo, egun honetan, edo horrengutan, gara itxie. Lezan dik eta, bueno, Markinitik etorte ziren, etor bera bintzete Gordixaz etorre zen, eta bera kontetan dut zelan, behiden gora, igote ben, ba, gorrixei, matea izela eta barri duta. Bai, berentitan, berentie gonfilekutan, berentie akzion zuen. Bai, bai, bai. Itzela, ne? Da, beste, bezaldetik, elordi, erdizion dut dizua. Bai. Berentie bine erdizion. Bai. Zazpile beti. Bai, bai, bai. Da, horre egin beha, izan mordu dizuen, 21 de octubre zuen, 37-ian. E36. Zela, zuen da. Dios! Sin duz, egun zen tirote gure. Lantzen bala bat, emezia ba, etxin. Handik entzen zinona, eh?
pasagun pendixe moi txikita. Baina piña dixe emozuan da. Bai? Gure ganagokin erunera jozkuen materesilak. Bai? Mundi ben hartu. Urtasin behizekin. Aspe, Pedro, ingizu anzatu, Jose Aspe. Bai, peskaterue. Peskaterue, bai. Alkarraz, tuko da hakoan, beti. Da, baina gazti izan, baina argixe da gorra, gorra mundia, bai. Behi guztarrez egin gute ginen hartu gundi ben, da. Hortik, etxe barriko behindet gora, hortxe, horatxe punta. Eta, behi... Zer diferente ez, testigantza garrotxak papel diferente edo aporta zinio diferente burruka egon ofensiago honetan. Errike, ibergungue. Lehen esan dugu zelan ibergun aurrien ipiniben kainoie, justo hogeta batien kainoie ibergune aurrien euen, eta errike ondo akordetan da, claro, ni esan baina ondo akordetan da, zelan behar etxe aurrien kaino bat egon zan, eta bertako udaletxekin eta milizianeokin zelan egote zen. Kaino horiek eta horko duxe zen, kaino dira aparte duzen, bat? Onduze, eh? Da, Iberronan txikixe duzen, Iberronan da santrase. Da, gero, Iberronan karte pentsa honen, alako onduze behar. Da, ikeste lapetanak handi zuzen, Iberronan ikeste lapetanak handi zuzen. Zer mutu egon zartu, nintxe kabinu kontan, kaino dira aparte pentsa, pentsate, lehenko pentsa dara gintxe. Dan txipixin bizertzen, pasuzen hori handik aurra juti egin, eta gero torri behar dut, zin manea. Ala torri behar ze, alde bihar behar dut, mandiola, hak, egotatena mandiola, eta santara zirupe mandiola. Handizek errebe mandiola, mandiola bekkue, handik akorda, komendanti handik, bai, zen zeinena, komendanti molin nagun hor, handik, akaino ie, zau, nami harrakondun nire berrunen, bajade zan hor dut, handize, oine bet, goitik, irumeziko, pizti bine handik, lur asko garti betta, baina, zagon handuz izan da, bera, atzeko barda, bera bajetako, aldapetsu egun, kaneza. Da, ilun zen, margina tortzen, kaino egin. Egun edo? Egu, gabin, ilun tekun, margina kartzen. Ze goxen, sartu zuhorrak dira, aurra, bertan da trabetuko zuhestu egun. Kambioi atzin lotu kartzen, zetik mehiu. Zuritik, gure egu zen, mandio batzen, aurre, frente. Bai, bai, oso frente, bai, bai, ikusten da. Horrek, danok, zantrazio ditu gurie, margina hau zen, mandio lagu sartu zuhetxe horre bila gutza, arre, bat, ahun egu zen. Eta egin duen duen zen, margina hartu, ona, tortezik. Haga, lehen izan den aldaponi altzatzen, kainia etaten, Iberronan goiko kabina etaten, duen zen rekitza egitezen zuen. Hau, po molinua bat abaztea egitzen, eldu, kainia egitea, eskuz, eta berazetan, zoran gozuna amuntun jodatzen, eta gelduta. Eta kainia kabina, hau, po molinua eta bai zen egitea. Haga, txiara, eta nozaren ikusten, anek katalogin erabitzen zen, izoldau. Zeran, ez, bezperak, bizaunin nire. Haren, soldau pasuzin handik, handik onutz. Soldau pasuzin, da, arek egizien, bero bide nintzen, nahi komendantia. Handik urka ere, burduzien dira, zerak amilarek eta amulte izahatzen batata besti, amilare beko matxu izatu zen, amilare beko. Da, handik urka ere, ordu terdi, ordu bi, da, ara, abisiote, egin ordu, ordu bi, hiru, pasuzin, arek, gana egin, urka ere, ordu, gero, soitzen, aspetzen, resintzie, nara eroen da. Zerin, askaten bera, katoinan berit, antxe katoin pari nure eskatu izan da, lobustu da. Olega lausia, horrek kaine egin egon zinen, beti egun erroen, katalaurin erpintzen jenea, mandibula hartan egin, katalaurin zinen jenean, mandibula fetan da, hau pagitzen zen, molina diarrak, ahaztia. Horritze erroen, ha? Da zeu begusen duen? Loisek, banderito, mandibula hori, goiko txezarrana, kaine erpintzen, ferentie, atake jatu zanen da, banderi pintzen bitzen. Bandera, nazionaloi, berbizeo banderi da. Arre, zora gine, arek anonzine, kaino egon egin, bono, moire bertan, atein egon zen da. Gero ez da izatek kendu zizuen, milurre edo. Eta? Kendute, gero, hori, handizio lehen izatea hartuta, handizio ekartako da, prepadatu lekuta da, nizuen, kaminion duen gaineko parte. Menka, kaleru zarroko da, haitxien kontra. Esaten da usulan, kainoi eguen, gero esaten da kainoi modui dutxe bela markina bada izta, esan da, etxan nuneko aurrin edo nuneko
Kaine? Anego zen, egun batzuk. Bueno, zen dut hori, mogoi duitxe ben lekuatetik bestera, pixkatu da, azta, estrategisa moduen edo. Eta beste kainoiek, frankisten kainoiek, akordau, zerin egu zen, Belausteko jatetxien, berdezkunden, eta Samilen goixen, ez da. Handi jaurtitxe erreben behide bebai, urrixen bebai, baina gota sortixen. Piskatzeuek ikusteko, ez dakit, imaginatu, zituak usiriela, baina behin frentie hau da nahu pasau eta estabilizau zanien, esan daigun neurrengo urteko hogeta mazazpiko apirilean azkenetara arte egon zan, antzeko posizioetan edo bardinetan esan daigun orduen. Urdinek izango ditzak ez piskate frankistak, ba hemen urkaitxik eta ez, atzoin zabal, amulatei, eta hemen hori oruntze zabal edo mandiolako goiko oruntze eta goiko tontor hori, eta hemen digatzea larruzkainera ba, ondarrera arte. Eta, bueno, hemen dik bardin, segitzen da urkaitxik, ekalamuan zen eta zei, ba, orduinen arte. Do. Eta beste partien, ba, gudarixek eta republikanuek, edo eta sozialista, komunista, anarkista eta tana batera honei frentitzen, ez? Fijoz ditzize, bi herri kaskuek, bai Markin eta bai Etxeberri kaskuek, ez, hor, barruen datzen diela, ez? Eusko Jaurlaritza eta Eusko Udalustian babespien edo. Nahitxe, bueno, bertan, bertan usan, zera, posizioek eta eskerrezko. Hemen da, gixar, hemen horuntze zabal, gero ikusikogu, baina hemen izen zen urrixan hogeta bateko atake hori edo bat ezbe. Nahitxe, kainoiek, hori, urka itxik eta kainoi obusek emakinera arte gota. Hago lan izango da, edo lan gatuko da bitxu bera bera, hori, saspide beti. Eta hau da pixkat beste perspektibi bat ikusi gobernoa batetik frankistak ikusten dena, baina hau izango ditzake pixkat intxaurbitzetik ikusten dena. Hemen zuluta, eta hemen digora, hemen ez da ikusten, baina bueno, karri ere juten da, eta hemen kalangoa, hemen egon ditzake ez perfil honetan frankistak, eta hemen dik bera beste denak, ez da, republikanuek eta hor dena. Orduan, hau izango da, urrixen hau eta bateko ofensibian, ez dakit, hasierako punto bat. Beste testigantza bat, Ertolotza. Ertolotza ezin zen gendun zerak, imagenak grabau, ahotzeko grabazio bat da. Eta beraz, junginen burruka hau grabau gendun beran testigantzi, baina gero hortik aparte, beste egun baten gatu ginen eta junginen, bedoraz, nun izen zen ikusta, ez da, eta berak ondo orde ban, amairu urte dukuzela esaten dago, eta grauzin jume esaten dago, eta oso ondo akorretan da zelan izen zen, eta itzu, nun dinu nora izen zen. Hor zen jatik, ona, da gero, arase, goiko entorrak. Agaitik, hemengo zehak abantzik, frakasatua. Zorzen joan izatea ontzuan, lehen amairu urte naukazan, eta neupantea bantzo, komandantea behar. Agazia izan, bai, hortik bintzat lehen gok kendu. Naite, gero, boltan handu zeu hartu. Da, batik prestaoz. Baina, alain da guzti ez izan zen, prestao etxeko den praik prestetako, ez izan prestao gure buruaz, eta gau gola juek. Baina, za, hor mendik egin zierrekun iru bat alio eta zein horra jartik tiru eta zein horra, gizan aburun. Horretan egin zuen, atzerrain bat egin zuen. Bai, urgoizien. Bai, hor da behar hauen. Bai, bai, bai. Gero, zabaldu zikian honetan, hemen, ona, eta... Ermitxe nun baitu. Hora, gora bera, ermitxe hon zuen gizan bat egin. Eta besti hor, inkarkabak eta bekente ezak, hortxe karkaban besti. Bata, hemen orduan... Bata, amitxe garbi erdo floretu, kontarrike dut dugu. Pinera dutxe joan da, amitxe. Ezen zen jaikor. Hor zuen abantzin, hasi zein nien. Hortxe hilde, hortxe gato. Ileguk. Hortu zapaz ez zuen azorro. Abai? Txakorrek eta... Txakorrek eta. Niak hortenok,
Hau pasaute txapan izan paizan, manu murra torzan gula. Dize gula nortak gote etxu. Ne horrek, altzadun behar zetu zira, eta horan, persoania azorek zira itxibi eta izan. No, gaitetu dian orduan, zure bat zaizuz. Bilbo, bilbokuek? Bata, bentsat bilbo tarra. Zer lehenko bezan gaban, guri nien ni falta, orduan behar, nik itxat, zer, hodo gauzerra, ni beti falta izan ditzuan, da. Guren behar falta, da. Gurin Andreas da nuzio bilbotarra matzul, hor txega hatu zi laba zan da, bera, lakimien. Harek ez zizien ba, antzera egemon nun batu zan. Gainera. Gainera, bai, baina ez, da. Dike, hemen txegun batata intxegun besti horrega urgun, dio. Argisa. Garbi joan zan, txegun hau zan baina, ni falta. Atxe ze bela, kusi bela. Izona ganiltzen baina, ahatzatik etorren txingorra dira ez, eh? Hemen, ormi zuen, dani. Bai. Hor zierro bai. Bai. Milizianok gehi juen, ona xo ormoz da jo danak. Dantzik, tak. Iru bat ailo fanteo, hemen, gainien, da. Handik, zeingo juen. Kamileru geuren zagin egin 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 Errespetete behela esatekun batzuk. Hemen ibilik. Hor goizien daun bat. Harekun bat, batalla bat arrazkitzi zia. Da besti hor beti zia. Iru erna pintzu hemen bat tiro gala. Eusten, eusten. Baina, danak hona jota. Zeman. Ba, zazpiren esatekun batalla egin da. Iru zazpiren eko. Iru zazpireuneko, haintzitzen dago, iru bat aio, eta zelan, bueno, horre gertuen Jesusen txabala ingurunen da, zelan ez, bai leku batu ziren, eta, bader ez. Bueno, pixkat, mapa honetan aregindu ga, bueno, hau da nahu ez, ikustu zuen testigantzak, bueno, datu diferentik aporketa ditu, eta aregindu ga, hau da nahu, mapa bata eruten edo mapa baten lokalizetan. Orduan, hemen markine, iru batalio honek, bueno, bogagoa, konpainiziek, abertzaliek esan daigun ez, hemen kostaldeko errezietako eta inguruko gaztiekin osatu ben bogagoa, UGT, UGT sindikatuko inguruko jentie, eta ANV-ko beste ANV-B, Eusko Indarra, batalioi. Hiru batalio horrek izango ziren importantienak egun honetan, ezta. Bizkarreko reduen entenditzeko UGT izen zan, UGT bat Mateos izenaz moduen esatu zan batalioie horre benetan ofensibi erugana eta burrukan inderra hundizena erakutzi bana, ezta. Fulgencio Mateos izena eukene Bilboko konsejal sozialista batean zan Bizkaiko milizia danen arduradune, milizia horren arduradune zan, eta berak gidatute erroa erun zen eruban batailoi hau egun honetan. Orduen, benetan iman apustue batailoi honek, UGT eta Mateosek, bederatzireun bat gero hainako beto guntoko da, baina bederatzireun bat gazte, persona, pintzitzuen ofensio honetarako UGT-kuek, eta eurok izan ziren abaguardian aurrera erubenak, hasi pixkatamen semindik gora, akarreiko kruzo horretara ego, eta behin hemen antenien dauen lekutik eta hortik, segunte hitzeko, Jesusen txabolara arte, eta handik ero egizarko soluen behak izu esan dugu zen norma, ara arte eruen ofensiba hori, horri zean hogeta bateko goxien. ANV-B, Zulutan edo Zuluta inguruen, Zuluta, Intxaurbitxe horretarte horretan esango dunke, eta honek pixkat UGT aurrera hoien nahi nien, alboko egale horretatik zaintzi, babesti edo defenditzeko biarra ukiben. Eta boga-boga, ba, iluntzeko, behin, hau, dano pasau, asentzuko esan daren moduen, arratzaldeko laure galdera doa maitxuko zen, UGT eta ANV-ek burruko hori eutzi txegero, iluntzien UGT-ek igoban zen behindik eta, hori bogagoa, berkatu. Zera, akarreiko gaina hartu ben, iluntzien. Orduan hau izango zen, bi honek, oza, importantiena,
NVB-ko datu askorik ez daukagu, baina bai noviembrien 700 bat pertsonak osatzen. Orduan bueno, pentsa izu ezelako gero ikusko gobeto, baina etxelako ofensiba, etxelako interra erakutsi mezta. Orduan, alegindu ziren, heldu ziena arte, besteko esamen men mandiola gainetik eta bueno, goitxik bera horri izan zen, Euskal Maria kontetan daben hori eta retolotza kontetan daben ahilde gatu ziela horre abandonote moduen, baina abandonote jaso ezin, zeidan bestik gaini nio esan, falangie, erreketiek eta, bueno, ez, nazionalak, eta, bueno, hor tarte horretan izan zen, ez da. Honek bizkat ofensibia hasi baino horretik, bueno, edo entzutzen dabe baita ez diantzetan zelan kainona zu oso gogorra izan zen, eta baitxe abioiek bau esan egun horretan bombardeetan, ez, inguru denen. Isto ez? A ber, Neuk esplikau bat, bizkat, apurra patxek esplikau dugu, bueno, eta bebai izosku erratolatzak, iru bat aile edo iru talde gozile. Egon, kontu da, urriaren zazpizien, Eusko Jaurlaritza, Eusko Gobernue osatu zanin, bebai, azizan osatzen Euskal Gudarostien. Eta horrek ze ondori xakarri ban, euren artien, batailo desberdinetan nominak eitzen azizile, eta nomina horren helburu bat zen, ordurarte emoten esan gauza bat etxen hasi zen, esan gudarixei eta guda gauzetan biherra etxe benei soldata bat ordaintzen, ez? Gainera nominetatik konturatu gara, lehenengo nomina honetan dan-dan-danak barriko horretabela. Izen agintarixe, soldau edo danak beratzi bezetako horretaben eguneko. Gugu aziga pizkatxo bat jarraitzeko ia zeintzuk pertsona, zeintzuk egondizen burroka horretan eta aziginen algendun modun nomina horrek lortu data base batetara pasau, gero gauzak begiratzeko modun eta bueno, orduan, amendik ondorexo askorik ez dugu zatatzen nolan argirik, baina bueno, hau gutzako ez da, eitzen dugun, hau da gutzako tresna bat, ozera, hau informazioa lortzugun dugune hainien, gauzak ezatzen dugun, ozera, amengu zerrendalako txekero, batzuei, gauza batzuk zartzen dutzeguz, nos izan, ningu ezan, segun zer dakigun, ez? Amendik, bai jakin dugule, Mateos Bataioiek, urrixan, amabostien, egun dago eta iru miliziano eukizitzule. Baina urrizan, bukaeran, eta tartien egizarrako buruki prestetan egon zileko, egun dago eta irutik beratziren da berrago eta batera pasauzin. Osea, hemen ipiniko balgendun, bueno, benoie nazteta baina, nominie urrizeku beratziren da berrago eta bat miliziano dauz. Eta tartin daz, ba, hildako batzuk, osea, konkretamente hau, Álvarez Arroyo Timoteo da Markinen egun horretan hilde. Osea, nunbaitzen agirisek lortu dugu zelako edo olako gauzak. Eta bardin-bardin Mateos, ba, daukegu lan dute boga-boga bataioie, bueno, bataioiez kompainia, eta ez daukagu datorik KNV bi bataioianak ze nominak gaur egun gordetzen dizen nominak, Salamankan dagozenak, abendutik azten dira. Orduan, egun ipintzen badozue boga-boga, ipintzen moztezu, testoen duen duen duzun dut. Orduan, boga-boga izan zen, gero Itxasalde bataioian lehenengo konpainizi. Osea, Itxasalde bataioie boga-bogatik hasi zen. Hemen ingurukuk, danok entzun dugu boga-bogako nagusizi izan zela kapitana, kapitan modun ezautzen zen Olazan, Julian Etxaniz. Baina, hasiera honetan, ondinek Etxaniz ezeguen bataioien edo konpainizan. Ez dauz orde daute holan, baina, bueno, hamen kapitanen nagusizi izan zen, abai, hamen da, Ituarte, ondarrutera. Koldo, Koldo Bika Ituarte arriola, hau izan zen nagusizi.
eta batalioi honek hemen jartzen da bena boga-boga, osea, hemen egon zanin, eukizitxon, 192 pertsona. Honei pertsona. Hon inoi nominan, abizen bakarrez, apunteta zitxu ezen. Gu gero, beste nomina batzuk begiratu dugu zelako, bueno, ja badakiguz, bai, bat kamizitzen. Badakiguz ja, abizenak, batzuera bakiuz, plaka zenbakiz, eta hori da nahi. Bueno, hau, aipatu nahi gendu, ma jakin dizuen zein dar mota gozan hortxe. Azkenien hori, erratuazak behaitzitzen aitzitzen jorusan mot. Datu batzuk kontenta zitzun, eta bueno, azkenien pentsaizue hemen gain edo inguru honetan zemate borrukalari egon ziren egun horretan. Gizonak hilde gatu zirela, entzun dugu zer batzutan, gizareko hormeta arte heldu zirela, bueno, ba, hemen antenatik eta honotza hemen atzien akarri izta, ba, handik honotz etorri ziren eta hemen inguru honetan egon ziren edo gartu ziren gorpu batzuk jaso barik. Ez dakigu zen bat izelik izan, hor bueno, datu gaiden aidin daz eta ez dut uste jakitxik egon modanik, baina, bueno, bak izuen ondan, ez da, Jesusen da, ez, telena hemen ziren, bueno, ba, gatu ziren gorpu ega ondanote, jaso ezinik, bertan egon zelako bestiek eta zuen aukera larrerik muten, ez. Hau Lexardi txikatatako erretratua da, eta hemen ikusten da pixkabe bai, zer hori ez? Horri zen hogeita bateko atake hau, zelan izen zen. Lehen esan dugun modun hemen, hau da intxaurbitxe, zulutatik, hemen alboko egalau defendidu ban ANV-bik, UGT-ek Mateosek, Fulgencio Mateos, Bizkaiko milizianuen, milizien arduradunek, bera, bertan eguela Bilboko Kontzejal Sozialistien, bertan eguela beran, ez, lehenengo filan zan degun, hemendik, egizarreko hormetaraino junzien, eta boga-boga iluntzien, akarreiko posizioi hartzie lortu ben. Egun hau, burruka hau, entzutetzu izetetik aparte, importantie da, benetan, izan apostu gaitzik, berre, behatzi egon persona horrek, azte horrek, eta, bueno, ANV-ek eukizenak eta boga-bak eukizan egon da piko horrek. Eta hortik aparte, lortu belako, hau dan hau, frentia hor gratzie. Ziren, dudan eguen zonalde hori, ba, ona arte berrezkuratu ben, ez edo zelan, klaro, fatura ondixe bazet eta gente asko hilde, baina, bueno, bintzet, onaino lortu ben, horrengo hilitarako, mantentziko zizien. Eta fasistak hemen gatuko ziren, hau tarteko zer hori gandututa. Aitzetu behar bai hemen, gero urtengo dago, baina abanguardizan Mateoseko gontzien eta atzeratxua ipini ben, hospital de kampaina dozatotzena, ez da, lehenengo kurak eta zanietako behar zuen ospitzel bat edo emergentziako botikin bat. Eta bi hortako batek bomba bat bota ban eta mediko bat biltzete hil zan, gero haitzetzen da. Hori, klaro, hori amenatzeko parte honetan egizien zan. Bueno, ofensibi aurra segidu ban eta aldu zan onaino. Ona hemen egizarreko ez, txaboli eta behin egun etxie eta onaino ezien, hemen egu zan, eguruntze zabal edo orkoiko partien egu zan fasistak. Hormetan haino heldu ziren, horma honek, hori be hor daz, egizarko txabali eta hemen egizarko etxi, eta goiko partien, horma ziren frankistak, eta horma honetan onaino heldu ziren, hor babestu, eutzi alda moduen, eta testigantzak esan da moduen, arratsaldeko laurak inguruen, retirada eta ez, ametsu zen burrukien. Eta esan genke, horma honek, hori lehen esan dut emoen, horma honek arte berrezkuratu alizebela borrokalari isek, polizia nuek terren nuen. Hemen daz, horma horrek, hemen dik piskat, ona arte izango zen, hemen dik bera arrotain eta hemen atzetik, ez, ba, karri ditzik bidien. Fulgencio Mateos haitzetu hagu,
berazan nagusi zen, baina beran azpitzik bauzan beste agintari edo buruzari batzuk, ez da? Hortaiko, hau da, 1936ko bigarren amaostaldiko papeletan agertzen den, nominetan agertzen den dokumentu bat, eta horra itxetzen die, zeintzu ziren burrukalari horren agintarixek mateozen azpitzi. Eusebio Sánchez de Luna hori bat, hortako bat, legution hil zan gero Gabonetako burruka baten, bigarren aurkajo Fidel, Bilbo Tarrazan, Gijonen fusilauen 1938ko maietzien, Vicente Laskurain, Mateusen segiduan eta gero komisario politiko izen zan, eta azkena Ramon Rubiala. Honek eranok, bardin kobretamen, lehen zendu modun, behatzi peseta eguneko. Ramon Rubial, ez da bihar aurkezpen IP, da, Ramon Rubial be, Mateuse egon zan, Urgezio Mateusen aginduetara, ez, batalioi honetan. Ez da guk eindeko grabazio, baina pixkata itxitzen dago pasarteo. Fui, que se yo, toda la gama. En los primeros días nos fuimos en aquellos grupos a Ochandiano y a Ubidea. Después ya cuando se formaron batallones fui yo teniente ayudante del difunto Fulgencio Mateos, que fue el que mandó el primer batallón de milicias socialistas. Después fui a formar el octavo batallón a Ibar, que lo mandó un francés, Paul Drier, que murió además de un tiro entre ceja y ceja, porque en la Condia las trincheras de una a otra tenían aproximadamente 60 metros de distancia. Y por las arpilleras le metieron un tiro cuando estaba vigilando y lo dejaron seco allí. Formé el octavo batallón y luego pasé al quinto. Torretxu, Jose Andres, gudarixe izen zan, bogabokakin voluntarixo unzan, eta horrexan hogeta batien egon zan Grisarreko borrokan. Testigantza hau, azpiltzen graba gendun, handiz izan, plazako lan, bai, barkatu. Plazako lan graba gendun, eta, bueno, ba, hau da, ez, ba, zendegun, bertoko bat, borroka honetan egon zana. Lentzai, aurrazi punta, torri zena gerri, otuburian lauen, torri zen jatu lentzai, torri zen zan, ezakin nozarte, ni gerra juntzen da. Baina, ezaten dabe, aprila arte, horrean, ni lentzengo, bobaba margina urtenan, bobaban, itxu zanden, edo, ez ez, bobaban, da, itxu zanden, bai, batalio izan da. Gero, otuburri junio rago, septiembri junio, noviembri junginene, Buelta, no hori. Latzinek baten, eta gero lehikaiti horra, eta orduan zintzen gero batalio itxo zalde. Horra, torzin, goitxe erazin bagatu, goitxin gatu zin. Etorri zin, horra, debatetik torri zin. Ah, Franko, reketi. Ondarro hartu duen, berritxu okupago, mehata itxi egin berritxu. Eta ona ezin heldu? Ona ezin heldu, hortxe ezin ezin. Ona, gero esaten da benez izan hori. Mandiola da, junien, gometik alda, mandiola horren enbesti bezik. Baina, junien, 20 gozin, gozeko bostan hojaite. Junien, da. Orduan egunin, frenti onzalez de polo, da arrute, anandiko partik egon zan. Da, egon ginen, anon bizan, txomien hori ginen, Eso es que van a ser tú, pero yo vivía yo la ta, junio, punta, no, junio, compañía, boba, boba, oíden, punta, na carra y punta, erratolota, gani, vamos a ser libre, no hay aros, no hay unos, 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 aspiris, hacen, ahorren, yo vivía yo la ta, no hay unos, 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 bombardeo una marquiña, Guri morteru gine zuzkuen, egoten zuzkuen zen, morteru gine. Darratu lotzak, alabestan da, lurreukela grazizak,
lurre izarte esan da, beti gana gazuro txuan, eta inor bezkinen eritu, baina bombia ontsiapetxelek izan. Laune, olatxek ezun dela nintzen, nartzen baten algun. Ezat, metro betera personian, morteru izarte esan da. Horre, gogu zon eusen, markina ekaina erduen. Hama hostengu. Da, markina ezin, hama biter dugu, eusen, azkarreine jartzen. Borak eusen, bertan legarraneko ezaren, idiote, ioneran bertan. Da, handi jauztez zuen, da, atzak kontestazin joie, hande postu, urde postu gine dugu esan legu, arazitortzen kontestazin joie, kaino egin gu, haintxe Europentzen duen. Da, ez dut esan, haintxe kamino kontra ne, eiben legu, horantxe deja bat eiben, da, haintxe kaino egin zuen. Gero, gu gengen duen, orti paseo gine nien, batak egin zan nien, ingen duen, gu berroi lagun, zer genlazik kontau. Gero, zabe, eizkuen, gero orduñan ongin egin gabon aurrin, handik pasago ginen behera, gabon pasago ginen duen, bilerra ala horostagoa egon zen ongin. Handik amabazteuna, amorregita bajatu nintzen gu, berroa egin, estuzora, enlaze txeko. Ez, diputazio egin behin eusen armak, guk ginen egin harta. Guan hartu armak, eta egun bi barru, zein Markineko Carmengo bat aurra ekarri nintzen gu, autobusek. Barri barri, Mexiko gu. Mexikote. Hor bezan gotu, defeto bat duza. Arma fusile, barrezik ondo funtzionatu, baina kartotxuk ez. Kartotxuk txarrak, kartotxuk ez egin kontuatu niren, erdizi barruan nahi poldorioa garri. Ametralla hori nizera egin biherri. Ametralla gai funtzionetan pintzeko. Ba, egu dano, gila da, mongin. Dano bertu guzen gire eta... Fuzien. Ez dakiu, bat bezan torri ara. Zer duen, nahi bajatu guen, zer ben. Ez dakiu, gukuntan onginen. Libre egin biherri zeben da, alantzik giber. Ba, nik, bakar dugu. Akarrein handiko aldin, gero topagoela bat hildegu. Hildegu. Beste, asko hildeko, ezin nondio kompainia egin. Ordu nondio, sozialista eskautik eusen horre parbetun. Geguinen handiko parbetun, nire kompaini, gehu bat horien daigu. Hala egin ditu jakin egin joke, handago zan ebe, gerrein pasago arte. Gerri pasak izan nien orduan txera. Ez da zekulein duen orde da, ez da nioan ikusi ben, hildekoi. Bat ben nioan ikusi ben segurtez. Moduko punta, gerri basko funtzine, hartu funtzine eta hartu. Gero handik intentu, egin ben arazi punta. Arazi eta behar ikusiena, zer, morteru, egun guztin, morteru guztin. Dezo, inor behar antzineu nego baina, inor hildeko izan hildu izan ikusien. Tiroteo baina hundize ez? Ba, egun guztiku, morteru. Da, artilezio balanko zan bastante gordezen, bastante gontzen artilezio, bize gontzen, duelo bize gontzen. Bueno, kustu zue, eza, gudatzi izan lehen goberlarruen, honen testigantzi, itzela da, ze... Zer pasauan gerran, gaur egizarku edo akarregi egizarreko burrukia zengan bizenez, ba, pasarteo keotu. Ige ziltzan, eta guk grabau gendu nien, testigantza jaso gendu nien, egun urte guzan, eta ikustu zue, zelako kapasiade kontetako, zelan gogu, eta ez dut, ni azpiritale lehen goteiko enintzen, ez? Adiago zena. Eta, bueno, holan, beste, ez dakiz zemate historizia dut, beste, torretxut. Bueno, amaitzen juteko, aizmendi pasarte bat, lezanien estilora, beha, ni betoko jakon, bueno, ba, burtisek hartu eta biherra itxien. Nahiko pasarte desagradablien. Gerri parutzanien, amen, frentien, Bilbo guztiz hartu zuen hona. Da armamentua, kasako eskopetak ginte. Tarten aurre, da arma, tan abetetan.
Agurtzeko nara gara egitxarrena, frantian txeburro zuan. Da, handiko guardetik, hane erne batzen dan, musiki izuan, gure haitik izatekoan. Da, gure haitik egitzen rekizago ganeuek eta arrezinen egon zela, trintxera egiteko, ordeni egitzen haitik egitzen. Da, ni haitzen dituan, gure bizok, honaz izan, apizka zorra eta atzitik egitzen. Esplosio bat, dena esplotutu bale guretan denu. Alako bombardeo, alako kristuk eta egitxarren, jauan inde, orma barru egitxarren, unibiratzi bota izan egero txe bat gorrotzen deak. Aingo, orma zaltu txunak, ana handiko mandiola handik aldin, mandiola tik egotan denak ebai. Bilbotarren egitxuan hor. Makute txiki, eta gure etxe eta bezekin, erako itzela, emarkin jau etzen, nizpe, egan etxe egun apurtea egan baina. Da, antxe pagadi baten, poi gizoletan hilde, egun de horre poni, goizia, goizia gozi. Egun ibaltza, jaitu zuan, egun egarri zan ba, enterra barik. Da, ba, San Miguel eta hondi bero, eta gure etxe da zutu, gure etxe gizahu, nire mokuzan, da nire urren daite bezin ondo gotzen zuzatzen, da karri gotzen zan, idu urdi lagunez beretza. Da, kapozatuk, makineko kapozatuk. Ba, egitxar, egitxar, nire lagun handi zen, gara emote zara, hantxe, hantzu bildea, da gizatzen zen, musika utzin, ana handiko, ose, nazionalok, da, hame bilbote gitortzen egiten modue, adelanta egiten izan, pistol handi batzuk zera egin ziren, Asturian edo, komunista, Osi Martin joku. Da normal egitearen zatu joan urte gota garbi, bezaltik, metraletak, bezaltik. Horrek hildako, mukarri entzuzenak, mentxakak, egu esan noti joan, hilikuina, batzaman dilzien, bat, noti, arre, komandantzi edo, osan mutxen edo, ana, datu gartzen. Da horrek hiliku pagoa da eba da, unan, antxe eusen, egor zarra lero otata. Kaka egitea horrek betzen. Ida baina. Nik haitzutu batet? Ha, markineko, kapozantzu, albentzeko, losatak usan, lenguen, da gaina ementzu, utxikoen, atanak betetzen. Da, hori burkado gugu ekarritzen zenok, ati nipinitek hori nipi da zultete, makute bizultete. Ametiak ez harrak, erdiko kalinea, eukin arrotziziarek eta errebitzia, lagortzeko edo, nik, txorkuli eta zulu itxeko eta harako errangatik edo inkaute eta tarde etu joan lagun edanak, bordetxik. Da, nemetik aletik behiren eta itxeko edo zultetan. Bordetxik urtzuan, nire egoke, keitaneneko bortzarrate garratzen zirritxa. Are? Zuk zemate kardizu? Guri kamagoz bai. Zuek kamagoz bat bajatu zendu ezan? Ni boi zuzat. Da, gero baitxe bat, botilean, sartu papela, amente eskutuan, lotu itxutzen. Enterretan. Kaka egiten zen, zekin txurruen. Da, lau bat, ari behar nahi botila nipen egin dokumentu, enterrau, enterrau, enterrau. Hilakuk eta... Dezaten da, bueno, zaten da, ez, testigantzako asko izen zela, ez izen izen zela, bueno, gu pixkate identifiko bat, bueno, zerrenda moduko bat egin dugu. Bueno, hamen lehenengo behar honetan azaltzen dugu zenari, ia ziur-ziur oso ondo kontrolatzen dugu zenak eta dakiru zena datu asko edo ziurtak irizia daukeguz, edo hori ez. Orduan ikuste oso ezenez, hildakok, hamen aizmendikok esatuzko, Pedro esatuzko, egun bat egongo zile, nire uste zorren ez da esanekon, baina bera txikitzu zen, bera asko bizan du jakon eta argira asko izan zile. Kara, bueno, gu begiratzen gabe izan datu dira, mendiko alderdeku, ze justo Frankon partetik, nazionalen partetik hildakoena, horretara ez da akzesorik, osea, eta gaina estrukturio oso militarra zen, eta hori eurek bere momentun jakingo ben. Baina, bueno, gordun, ziur-ziur dauk egu zenari, hamen ikusten duzu ezen. Honek post
UGT-ko koz, esan digun honei izen abizinak ibin hartzeuz. ANV-ko hau bezti Santiago Galin, bueno, Fulgencio Mateos ikustu zu ez ere, sobeta bostin izan, baina, bueno, hemen barri eukiko zua, amendik eruen eridute, hau edade bateko epe entzun deuko zu honen barri, eta ospitzeli nilzan. Gero, hau Santiago Galinina badakigu ordiz ikusala, eskondute guen ume bateuken, gestinietan egon gaz, eta, bueno, laro eta mazazpitzen nilzan betoren zemin. Bogabogatik guk dakigule, gainera, bebai esatoz jutorretxuk inor esan hil, ba, bueno, apur bat honek ez zin juna, vanguardien, honek justo sartze zin, egaletik, sozialistak libretan jute zin terrenora, ez? Eta gero hori, aipagarri zera, hilzala Euskal Gudarostik ibiluan mediko bat, ez egon inolako batalioietan, haintxe bertan montu bena ezaten dara hospital de kampaina, ba, bueno, Andrés López Urenga, eta usturteko, Tolosarra, gero, Markinen, bertan egunin, Torretxuk ezauzkuen modun, nazionala pentseta ben, eurek erazatze zituen kanioi hori, Markineko lehenako urde positxo zarri ingurun eguela. Tardun, nahiz eta nez egon. Hala, zizin bomba botatzen, eta jaiotez zemindarra zana, baina ebarren bizizan Izidra Ugartetxea Ugarteburu, honen nebi zazo hartan Bariñako abarian laguntza hil izan, lengunin Pedro Abitxokago ginen goitxi behitxiaz, ba, bedorren tia zan, hau izan hor bombardak eta batik. Eta Bixabonin, segundi Bixabonin nazionala bombardatzen jarretxu ben, erdotzako ba, pelotan izan adabil zan, eta amena sartu dugu, lehen aipatu dugune, ba, elordin zauritu zana, bueno, zauritu kasko, te asko. Eta hon, ipiniko dugu beste zerrenda bat, eta honeri, nunbaitzen ikusten dugu zen zerrendetan topo dugu zenak egun honetan da hemen hildakoek, baina guk ezin dugu ziortatu honen barri. Osea, hau ikusten dugu zerrendetan pertsona honek, gainera apur bat, milizia herritarrak zen nahi dago esan, ba, ezkau ninoik batailoi jorduntzeko esan eratzen. Orduan horrezin, hasiera voluntario jundako soldauek eta arepe frentin egon zinek. Osea, aparte honek hiru batailo, honek hiru bataio Markinetik igo ben, bertan goxaldin, aurretik kanpo txitxin eta egu esan zorna bezin. Eta ba, honedi ikustu zu esan du, baina honen barri ikusi dugu, eta bueno, erakusti itxen dugu, hamen, baina guk hau ezin dugu ziurtatu. Ba, gero, bueno, azken nien hori da ez, Molina geugioan kale bat, beran handia ipagutzen ez da gaitu hau zuelduet, gu gondino galdera asko dukuz, haidien, ez da, zeman ziren hildekoek, nun guzien, nundaz horre galdu zirenak, zeman ziren xemengo kamusantuen enterrago eta berun, datu botellan zertu zituenak, nun guzien, bueno, borroka honek eta ofensibo honek, pregunta asko lagat ditu momentuz haidien, igual egunen baten, ba, ailegokoa, ez? Ikerketa hori da nori amaitza. Bueno, eta amaitzeko. Zazon horretan, periodikoek indarra handixe duken eta periodiko asko guzan. Eta ofensibo honek eukiban beran oi hartzune periodikutan, ez da? Pira, periodiko guzan, ukamen horteko batzuk egin primiute duz, eta notesa, oza, egun honetako notesi ziek eukioan oi hartzune egun batzuetara. Bai, bombardeu segidu belako, eta baitxe, Fulgencio Mateos, Bilboko sozialista, kontzejal sozialista hau, eta milizien agintari ondixena, hor eridu eta lau egunera basurto kospizilien giltzalako. Kalamua hegaleko gudaeri honetara heldu eta bapatean heldu dira gudarozidatik lau talde uzko gudari gudaoinean diran gudariari atzedena emoteko. Bilbaotik etorritako gudariok Oldargi, Boga-Boga, Estabilo eta Atzerizantzaile edo Zona Internazionaleko taldiak diraz. Lau taldiok arropaz ondotxu hornituta datoz, urre erropa ederra be aldian dabe. Gudarezte etxe eder baten sartu diraz eta agintarian agindu bari itxaroten mendira igoteko.
Markinako ingeruan be, ez da izan gauza urtenik, egunoreko danbada hotza eta noiz-noiz kainonazu danbada zaratia. Areri joan artetik hanka eginda etorritako gudariak bai dira Markinan, eta horok dinuen areri joan oztamina eginetan agiri dabe. Geuriak ostera, Markinako inguruan be, adoretsu eta alai dira. Eibar 21:11 de la noche. En el frente de Markina, Monte de Acárregui se llevó a cabo una interesante demostración ofensiva sobre el flanco derecho del enemigo, a fin de establecer un fuerte contacto con las tropas rebeldes y llegar a conocer por medio del fuego de las propias armas la situación y grado de resistencia del adversario. La operación, cuyo resultado había de aportar datos muy importantes al mando, se desarrolló en la forma prevista por aquel y nuestras fuerzas tuvieron una brillantísima actuación mostrando un brío y una bravura extraordinaria. Destacó poderosamente la labor realizada por la primera y la segunda compañía del batallón Mateos, cuyas fuerzas accionaron en vanguardia, atacando con formidable ardor que confirmó la valía de estas milicias. Su jefe, señor Mateos, concejal del Ayuntamiento bilbaíno, que está distinguiéndose en su difícil misión, habiéndose ganado la simpatía y la admiración del mando y de los hombres que integran el batallón, resultó herido en el curso de la operación después de haber reformado la impresión que todos teníamos sobre su heroísmo e infatigable labor. También hicieron acto de presencia en la zona de combate los aparatos facciosos, arrojando bombas mañana y tarde. Una de ellas cayó en las afueras de Markina, en el barrio de Mendive, causando la muerte a una señora de Ibar, refugiada en Markina y que había salido de paseo en previsión de un nuevo ataque de los aviones insurgentes. Motivada igualmente por el bombardeo de la aviación facciosa, hubimos de lamentar una baja de calidad. El médico de las milicias vascas de Azpeitia, don Andrés López Uranga, de 25 años de edad, natural de Tolosa, cayó víctima de la metralla de los aparatos fascistas en una de las posiciones del sector de Markina. El señor López Uranga se había distinguido por su heroísmo en el cumplimiento de la humanitaria misión desde que se inició la campaña y su muerte ha causado profundo sentimiento entre sus compañeros y amistades. Atzo, eguaztena, Markinako kalamua gudaoinean zaparrada ederra izan zen. Gudaoin honetara heldu ginen az batera hasi ziren zunpaketa gogorrak. Alde bietako kanoiak bata bestiari erantzuten eutzen. Aurregunean, Bilbaotik gudaoin honetara joandako laguntaldiak zu aurrera sartun biharra izan zeben. Eurotatik aurreren, boga-bogako taldia izan zen, baina etzeben inor galduderik izan. Geure gudamutilak atoretsu portau ziren. Juan Barrellan, egunik galdu barik aurrian sartun biharra izan beta. Markinatik kanpora hainbat lagun ikusi genduzan. Markinar guztiak hanka egin eben herritik kanpora zunpaketaren bildurrez, eta era honetan Markinako urila itxal samarra ikusi beharra izan genduan. Lekeitio y Markina atacados nuevamente por la aviación rebelde. En Markina, la metralla de los pilotos fascistas mató a un joven de 16 años e hirió a tres personas más habitantes de la Villa Ardoza en las afueras de la localidad. El domingo, por la tarde, y en una sala del Santo Hospital Civil de Basurto, donde se hallaba hospitalizado, falleció el concejal del Ayuntamiento de Bilbao, don Fulgencio Mateos. El citado señor Mateos mandaba un batallón que actúa en el sector de Markina, y en uno de los primeros días de la semana última, dicho batallón y otro más, siguiendo las instrucciones del alto mando, realizaron una operación sobre el terreno ocupado por los facciosos, que fue coronada por el éxito. Pero en esta acción tan eficaz de nuestras fuerzas, cayó abatido por una bala enemiga el comandante de dichas fuerzas, don Fulgencio Mateos. Fue recogido y trasladado al Santo Hospital Civil de Basurto, en cuyo centro, vista la gravedad de su estado, se le realizó una delicada operación quirúrgica. Y cuando parecía que la mejoría se acentuaba, ha venido la muerte a hacer inútil los esfuerzos de la ciencia, falleciendo el domingo a las 5 de la tarde. El señor Mateos, que desde el primer momento que se tuvo conocimiento de la sublevación militar fascista, se puso en pie por sus méritos contraídos en las distintas acciones en que ha tomado parte, entre ellas la voladura de las presas que afluyen de agua a Vitoria, había sido elevado al grado de comandante. La noticia del fallecimiento del señor Mateos circuló rápidamente por todos los centros políticos y obreros, produciendo honda impresión. Estuvieron durante las horas de la mañana los consejeros del gobierno provisional vasco, entre ellos el presidente señor Aguirre, a quien acompañaban el secretario particular señor Basaldúa, los señores Gracia, Aznar, Toyos, Aldásoro y demás componentes del gobierno,
nutridas representaciones de los partidos políticos y organizaciones obreras, tanto de la capital como de los pueblos, y de los batallones de milicias y el pleno de la gestora de la Diputación con su presidente, señor Laiseca, y con el secretario en funciones, señor Zorrilla. Igualmente, los concejales y compañeros del señor Mateos desfilaron ante su cadáver. A las 3:30 de la tarde, el féretro fue bajado del salón árabe y colocado en el coche estufa, formándose la comitiva de los coches oficiales y particulares que dio escolta al que conducía los restos hasta el cementerio de Vistalegre, donde se le daba sepultura. En los coches fueron las autoridades de los partidos políticos y obreros, familiares y amigos del finado. Cuando el cadáver llegó al cementerio, pronunció un discurso necrológico el alcalde de Sestao, don Vicente Díez. Finalmente, habló el jefe del gobierno provisional, señor Aguirre, para asociarse en nombre de su gobierno al sentimiento que la muerte del señor Mateos ha causado. Bueno, eta maitzeko, bueno, ikusitxe honek danak eukiban ez, entzutie, bai hemen erritxaren arte, bai periodikotan, eta bai ikusitxe zelako alegin egin benez, bai UGT, bai ANV-ek eta bai PNV-ek ofensiba honetarako, eta batez be, gazte horrek edo pertsona horrek guk, bueno, pixkatera bakiogu egizarreko inguru horretan, panela hau ipintzi, Bizka bat ikustegulako, ez? Bentan gogor defendidu bela egun horretan euron konpromisu, euron balorik eta euron determinazioi esanguratzu izen zala eta hau dan hau argitzu eta bueno, memorizan leku bat emijakola. Orduan bizka bat honako panela hau diseina gogun bertan ipintzeko. Eta honegaz, bueno, zeuek nahi zue pregunta bat edo behin. Guk bain nahi gehiago iso, bueno, panela hondi nio, ez da ahit, enkarra gute da, baina hondi nio, ez da, jo, ez da behar maitxe, baina, bueno, uste da, ahitzen da benien, ba, piniko gu eta bixiko zugu. Bai eskertu, bai testigantzak, grabetan, testigantzak ati zabaldozkuenak ez, testigantzak grabetako, hemen amendaz batzuk, baite Jesusi bai ez da, bueno, panela ipintxeko eta ez, permiso emoskuleko. Eta baitxe esan, gu, bueno, onako ikerketa, onako dokumentazioek batze biharrak itxen dugu zela, baina zuepe goz batera egin zeinkela, orduen, bueno, ba, daukezuena, dakizuena, entzunduzuena, edo egin zeinkena, ba, lagungarri izango dela gutzat. Eta, bueno, hoxe izan gorko prekortzen dut. Zeuen, ez dakit, zozerre dugu zue, letuko edo. Nei bai jonuten, baina ez da behar, tio.